Paucha.info. Aquí, vivió aquí hasta los 14 o 15 años que se fue fraile y luego nunca se desligó del pueblo, venía continuamente, que tenía familia, familia, amigos. 30 años y ha habido varios años que la Audiencia Nacional no permitió el acto y hubo un año que cerraron con candado la Guardia Civil el cementerio, que se hacía siempre en el cementerio de este año, y no pudimos celebrarlo. Pero por eso, porque estaba el cementerio cerrado a cal y canto y rodeado de guardias civiles. Gure tartean, askotan izan dire beren dena, beren gehiengoa, ero, beren bizia ere mandutenak Euskal Herriaren alde, bertze gizarte baten alde. Eta horietariko bat omentzera etorri gara gaur abartzu zen. Horietariko izan zen, ekintza bat egiten ari zela eta hil zen, transizioek erail zuen, gure laguna eta bueno pues omenaldi bat eskintzera etorri gara, baina gehien bat berak egindakoa gogoratzera. Horrelako ekintzak eta horrelako gertakizunak historian irakurtzen egin behar digute zen olako egoera da era pasatua izan duguna eta zen olako etorkizuna izango dugu horiek berak uste bat ditugu podorrean, zein beharra daukagun aldaketarena eta aldaketa hori bakarrik egin dezakegu. Lehengo agintzean ibilitakoak bazterrera uzten ez baditugu. Eta gainera, historiaren irakurketa, gure historiaren irakurketa geuk egin behar dugu. Urtero etortzen gehonea, berari omenaldi oso merezitakoa, eta espera dugula jarritzea. Eta bere burruka hortan, bere eskatzen zuna gauza, bai presoak eta refuxiatuaren bultatzea, guk hartzen dugu testigua, guk jarraituko dugula borroka hortan.